Bale, eta hori partekatzeari dagokionez, bai? Hau da, proiektore gisa erabiltzeari dagokionez, bai? Gero beste azken bi aukera hauek dauzkagu, bada txanda eskatzeko, hemen sakatzen baldin badet, esku honen gainean sakatzen baldin badet, gurendak ikusiko du nere gainean eskurdin badagoela, ezta? Ta, bai, hori da txanda eskatzeko, baina bueno, oso txikia da, eta agian eraginkorragoa da eskua hola altxatzea, eta listo, bai. Eta azken aukera ematen diguna aplikazionek da chat egiteko aukera. Hau da, ni sakatzen baldin badet, horri idatziko dut zerbait, kaixo adibidez, eta taldeko guztiek irakurri ahal izango dute, bai? Horretara, bestei hemen honen gainean mezu bat dutela azalduko zaie, bai? Hori da, zenbaki bat azaltzen da. Bertan klik egin ezkero, txata zabaltzen da, eta gure izena jartzeko eskatzen dugu. Izena jartzen dut, eta hor ikusten dut, Asierrek zen eskidatu duen. Erantzun ningo jo. Bale, eta horreinik ikusten dut. Alde batetik, nork idatzi duen, zer idatzi duen, eta zer dutan idatzi duen. Bueno, honek tontakeri bat eman dezake, audio eta irudia edukita, baina gauza baterako oso baliagarria izan daiteke, eta da, hain zuzen, elbideak edo loturak partekatzeko oso interesgarria izan daiteke. Nik baldin badet artxibo bat nunbait, nahikoa litzateke elbidea, partekatzeko elbidea hartu, hemen idatzi eta partekatzea. Demagun, informatika sitetxoa, vale? Informatika sitetxoa partekatu nahi dut. Horretarako, idazten dut Googleen informatika sitetxoa, bai? Ara noa, bueno, eta esan ongo diet ikaslei. Bueno, zuek klik egin elbide honetan eta sartu zaitezte informatika sitetxoan, bai? Horretarako hartuko dut elbidea, kopiatuko dut, itxira noa, hemen itxatxi ingo dut, eta enter sakatu. Orain azaltzen zaizu? Azaltzen da, elbidea. Klik egin ezkero, zabaltzen zen, informatika zitetxoa. Bale, nik klik egiten badet ere, ikusten badezue, hemen zabaltzen da informatika zitetxoa. Eta, bueno, hori aukera hori guztiak ematen dizkigu jitxik. Bale? Gero arte, ondo izan.